txalo bero bat emongo txagu Amaiari, eskerrik asko, arratsalde, eguerdion, non nino, eskerrik asko. Geugaz egoti harren hemen zauzitxuk irratian zuzenien. Vale, bai. Hemen dako zuzeure kaskuek. Nino nezuri apuga, zudata dauz igual. Bai, tranquil. Gaur bero larrei. Ia, konta, purbet, Amaia, gaur gabiltzez galdera errezak eitzen, ondo entzuten zu? Bai, superondo. Bale, gaur gabiltzez galdera errezati ez, Bueno, bakizu itxuk irratia bueltatu dala. Bai, eta oso pozikauz, bermiotarro, bueno, ni behintzet, Posi. ze faltan bota du honetan urtietan, eta egotie da ganera zeu, egotie, inzuielan, izugarri ze, eskertuteku da, benetan, baukitzi barriro, herrizen irrati bet, geurie dana, eta, geure geuzek, balorin imitzeko eta zabalduteko, bai. Hauri guzantzu pregunta edo Bai. galdetu, ia pentsaten basun, gure lehoko galderia, utxune bat beteten gabiltzez, zutu Hombre, pentsaten por supuesto. Ni pentsatzen du paietz. Jente asko faltan bota du honetan urtietan, ez da nago ni itzuk irratize, eta bai, dan horitzen dozku ondo, ez da, geure herriko irratize dalakon, herrikuek eitzen zuiena ekoiztu, eta bai, super ondo dau, eskerrik asko benetan, bueltatu tiarrien. Mila bedatzireun da laurogeta bostien, espanaien okertuten, hasi izan itxuk irratia eta 2022 arte. Egize da tartien paroi txiki batzuk okindo bera, bai, pentsa ize 40 urte, egon dala hor, Para barik. eta 2022 txik ez du leokin ez ebez. Bai, honek urtiek bai, faltan bota da. Bai, ez da. Bai. Eta orain Da galdera... inzuen lana, ez dana ikusten, ze, klaro, guk entzuliek, bai, badakigu, ze ikusten da hori, paroie, bai, ez zuek, heldu bertara, instalazioetara, ondan moduen, ja galdut ezatilez, ez da, enbeste inbertzinoen bizandan, zeuen lana, montaten, dana imitzeko ondo, kable danak, ez da izer, txukundu, gelak, eskiarak, benetan eskerrik asko, bai. Iraien, pasan urteko iraien... Azizarien, no? Lanien. Urten zan itxarmenan notizize, albiztie eta geroztik para barik ibili gara aurretipe bai, bi urtetan. Ze, pentsate, ondo esan zuen moduen, karo, ez da bakarrik mikrofono baten aurren eminitan listo. Ez, horro, hor lan tekniko asko egon da, administratibu ebe bai. Eta gero berori... preparain biharra, berari gelie, ez da egon erreforma asko, hauri da, lan asko, diro asko, inbertsio asko, eta sobre todo zeuen energize eta denporie, ze denpori da baliotzue gaur egun, ez da, operan denporie, berton inbertitie, ondo imitzen, instalazioek, herrizeri emoteko, zeuen gauzeriko biena. Bai, eskerrik asko. Eta oin galderie, zer zein ze zure eskarize itxuk irrateri? Zer ikusten zu, zer gustako lekidatzun ikustie, entzutie itxuk irratian? Nik musikari modure lehengo eta behin, bermion gauzen musikarizeri, emon euren nipakoten eure tartetzu neure kantak entzuteko bermiotarrak, eta nire moduen, gaton, gara pilo bat, musikari gara bermiotarrak. Bai, babesa, eta aukerie, igual jenti dagoen dino, estazko gona esetuten, eta niretzako, upari beta okitziei irrati bet neure herrizen, ondo zainduko ztien, eta hauri errespetugaz, neure lana behal izatie, herritarraregaz, banandu, ez da? Konpartidu, zabaldu, bai. Gane irrati ze oso, bide zuzenetaiko esango lekidot, komunikabide guztizetatik dala, etxe guztizetara eta pertsonak eizenetara helduteko. Bai, eta gero, kulturitaz aparte, gaur eguneko notizizek ez da, zabaldu, eta tal, nik, bermiono dakuzen beste musikari gaz, edo artiste gaz, euren lana alizatie zelan zabaldu hemen, niretzako opari beta. Esoken duderik, itxuk irratian leku okingo zuie bai edo bai, notik etxutie? Da igual, konzerto bat padakun, aukerie, esateko, egin propagandie, edo esan, zelan jokoten, ez da izegunetan, hemen bermion, edo albuetan, ez da? Claro, geurien hori oso garrantzitsu esango da azkenien saretxe hori, eta azkenien bide bat esatie bertoko artisteri eta mota guztizetako artisteri,
eta zabalduteko bai, azkenien sare sozialatatik eta begongo garalez. Bai, jente asko da, ustakona sare sozialak, eta itzuk irrati entzuten dagoena, etzien, ez da adinetik gorakuek, eta orduen horreri beha iagateko, ez da? Azkenien eitzen du ningu kontzerto bat, edadatareko jentintzako eitzen du, eta gero ilusio motentzu, zeure entzuli dako zuzeneko bat, eta okitzie, bosturteko ume bat ongo dalakon, zeni neuren zemi beti okitzen da kontzertutan, gero beste 80 urtekue, eta hurbildutie geure zuzenekutara, horrek ezkestakot berbarik eskertuteko. Orduen eskerrik asko zuhori. Geure erronka nagusizetako bat, eskerrik asko, kontuten okingu benetan, honetan egunetan dana gauz kontuten okitzen, eta eskerrik asko zuri, Amaia, ez da? Amaia. Hemen egotie gaitzik, zuzenien geugaz.